azaldu nahi nizuen, zer izan da niretzako taldera gilean parte hartzea, ze bai, izan da oso esperientzia positiboa, eta nik uste balio izan, ba, niretzako taldera gilea izan da espazio bat ikasteko, ikasteko batetik talde txikia izan da, baina oso anitza izan da. Osea, talde eragilean parte hartu dugu enpresa oso desberdinak, baita ere Makundek, Era Berrianek, Jone Martínez Palacios dinamizazioan, eta orduan izan da ikasteko espazio bat. Bai, beste erakunden gandik, beti balio izulako ikuspegia irikitzeko, beste enpresetan egiten dena ezagutzeak eta moduak ezagutzeak, eta bestetik ere bereziki Jone Martínezen dinamizazioak aukera mandigulako beti ozein lanketa egiterakoan, beti ekarri izan du inspiraziorako materiala. Orduan, edukietan sakontzeko eta ikasteko ere oso balio izan digu, oso interesgarri izan da, eta bestetik beti erabili ditu ere lanketak egiterakoan teknika eta metodologia berriak. Orduan, gauzak egiteko moduetan ere ikasteko balio izan digu. Bestetik izan da espazio eroso bat. Eroso bat, gustora lan egiteko espazio bat, oso girona izan dugu gure artean, eta lasai eta konfiantzan lan egiteko aukera eman digu, eta egia esan hanka sartzeko bildurri gabe. Bai. Eta azkenik izan da eskerroneko espazio bat. Eskerroneko espazioa gure lana, ez? Aitortu zaiguna, eskertu dena, bakoitzen erritmoak ere errespetatu dituena eta oso ondo zainduak sentitu gara.